Cogito ergo sum. Pentsatzen dut, beraz banaiz. Descartes filosofoaren da geroztik zientoka hizkuntza eta testu ingurutan errepikatu den esaldia. Baina zein da zehazki bere esanaia? Descartesek existentzia bera jarri zuen zalantzan, bere buruari galdera eginez. Nola dakigu existitzen garela? Filosofoaren arabera, galdera hori egiteak berak frogatzen du baietz, bagarela. Zalantza egiteko ezinbestekoa da pentsatzen duen subjektu bat existitzea. Hegoaldean Descartes esaten diogu, baina iparraldeko euskaldunek ondo esaten dute bere izena. Descartes da. Munduan Descartes bezala ezagutzen da. Baina nortzen ordea Descartes edo Descartes? Eta zerk eraman zuen halako galderak egitera? Descartes 1586an jaio zen Frantziako familia burges batean. Teologia eta matematika heziketa jaso zuen, baina hoi urterekin izandako amets inspiragarri batzuek aldatu zioten bizitza. Eszeptizismoari aurre egingo zioten egien bilaketa izango zen ordutik aurrera bere egitekoa. Lehenengo filosofo modernoa esaten zaio. Metodo zientifiko iraultzaile bat proposatu zuen, eta razionalismo izenez ezagutzen den korronte filosofikoaren ordezkari nagusitzat jotzen da. Korronte horren arabera, arrazoimena da ezagutzaren iturri bakarra zentzumenak baztertuta. Zientziaren unibertsaltasuna defendatzen du, lege zalantza ezinen bilaketa mundua eta gizartea antolatzeko ezinbesteko elementu gisa. 40 zituela argitaratu zuen bere lanik zabalduena, metodoari buruzko diskurtsoa. Etzen ordea bere lan bakarra izan, liburu andana idatzi eta zabaldu baitzuen. Lan hoietan garatutako ideia nagusiak ondoko hauexek dira. 1. Zalantza metodikoa. Zalantza metodikoa egiara hurbiltzeko modu bata, ariketa intelektual bat. Zalantzarik gabeko ezerba ote dagoen ezagutzeko helburua duena. Zergatik jarri dena zalantzan ordea? 3 arrazoi ematen ditu Descartesek zalantza justifikatzeko. Lehenengoa, zentzumenak ez dira fidagarriak batzuetan engainatu egiten gaituzte. 2. Zaila da errealitatea eta ametsa bereiztea. Nola dakigu hau ez dela amets bat besterik? Eta 3. Arrazoimenak ere kale egiten digu batzuetan. Baliteke norbaitek gu manipulatu izana. Baina denak ezin du zalantzagarria izan, ezta? Horregatik garatu zuen Descartesek hurrengo puntua dena. 2. Kartesiar metodoa. Filosofoaren arabera, ezagutzak axioma zalantzezinak behar ditu, matematikak dituen moduan, gero hoien gainean ezagutza are gehiago garatzeko. Axioma edo egia hoietara heltzeko proposatu zuen bidea da kartesiar metodoa. 4 arau edo pausotan banatzen da. Lehenengo pausoa, evidentzia. Zerbait egiatzat hartzeko, evidentzien bidez berretsi behar da. Horretarako bi baldintza bete behar ditu lehenengo. Agerikoa izan behar da eta gainerako ideietatik erraz bereiz daitekeena. 2. Pausoa, banaketa eta analisia. Aztergaia edo arazoa ahalik eta zati gehienetan banatu behar da, bere elementu guztiak banan-bana ulertu eta landu ahal izateko. 3. Pausoa, sintesia. Aztergaia berreraiki behar da analisian aztertutako elementuetatik abiatuta. Analisian bildutako zatiak josi behar dira, ideia simplenetatik hasi eta geroz eta konplexuagoekin osatuz, ezagutza berri agerikoak sortzeko. 4. Pausoa, zerrendapena. Prozesu osoa birkontatu eta berrikusi behar da ziurtatzeko ezer ez dugula ahaztu. 3. Sustantziak. Descartesek ebazten du errealitatea 3 sustantziek osatzen dutela. Kogitua edo res kogitantz da lehena. Zalantza egiten dute zer existitzen ote den benetan, eta horrek esan nahi du badagoela zalantza egiten duen zerbait, pentsamendu bat, sustantzia bat. Pentsatzen dut beraz, banaiz. Hori da lehenengo egia eta sustantzia, pentsatzen duen izaki hori. Behin kogitoa existitzen dela frogatuta, jainkoaren existentzia azaldu zuen Descartesek. Pentsatzen duen zer hori izaki hilkorra eta imperfektua da, baina baditu perfekzioaren eta mugagabetasunaren ideiak. Imperfektua izan da ere, perfekzioa ezagutzen du, ulertzen du. Descartesen ustez, horrek erakusten du jainkoa existitzen dela. Izaki perfektu eta mugagabe batek bakarrik jar ditzake gure buruetan ideia horiek. Jainkoa da beraz res infinita edo 2. Sustantzia. Jainkoa existitzen bada eta jainkoa perfektua bada horrek esan nahi du errealitate fisikoa ere existitzen dela. Izan ere,
genio maltzur bat egongo balitzere, demagun errealitatea desitxuratzen duena, jainko alguztiduna genio maltzurra baino altxuagoa litzateke. Gauzak horrela lasai egon gaitezke. Jainkoak ez liokeelako utziko jeinuari gu engainatzen. Errealitate fisiko hori da hirugarren sustantzia edo res extensa. Lau, dualismoa. Sustantzien azalpena oinarri hartuta, gizakiaren arima eta gorputza bi errealitate desberdin direla ondorioztatzen du Descartesek. Arima autonomoa da eta ez dago materiala den ezeren menpe. Res cogitans edo lehen sustantzia da. Gorputza aldiz, res extensaren parte da, mugatua, aldakorra eta hilkorra. Gizakia bi errealitateen batasuna da. Errealitate hoiek independenteak dira, baina elkar eragiten dute. Hauxe da labur-labur Descartesek orain lau mende garatu zuen pentsakera. Baina berak egindako galdera berberek dozenaka film eta gogoeta pizten dituzte oraindik. Matrixen bizi gara? Errealitatea da parean duzun hori? Descartesek baietz esango luke, baina gogoratu, erantzuna zalantza eginez bakarrik lor daiteke.